Naiz irratian, bigarren kafea. Errugabetzat dituzte Jaro operazioko 12 akusatuak Espainiako Auzitegi Nazionaleko 3. zigor salaren arabera ez dago nahikoa frogarik esateko terrorismoa goratzeko talde kriminal bateko kideak direla. Aldiz Auzitegia frogatutzat jo du Galiziako hizkuntza eta kultura sustatzeko helburuarekin sortu zela kausa Galiza eta ez dagoela froga nahikorik esateko bertako kideek zerikusia dutenik talde terroristatzat jotako resistentzia kalegarekin. Bai, baina norkitzuliko dizki azkeneko 5 urteak 12 gazte horiei? Fiskaltzak sufrimendu hori ordainduko du? Beti berdin. No hay libertad desde libre expresión. Están prendiendo gente por base de canción. Derrubemos juntas los muros de la prisión. Ahí está la prisión. Es que vernos contra o pared. Urte amaitzen ari da eta Auzitegi Terminologia eta Lexikografia Zentroak 2020ko 20 zerrenda aurkeztu du gaur. Baietz espatu. Koronavirusa, deskonfinamendua, telelana, labi, 40 aldi, etxiratze agindua, negazionista, asintomatiko, musikoa, pandemia... A ber, ez eta ja, deprimintu ingo nauzu eta. Ez, horiek ez dira hitzak, begira. Aurtengo zerrenda, COVID gabekoa izatea erabaki dute. Bidezando. Hauek dira zerrendako hitz batzuk. Dardarina, Parkinsonen gaixotasunarekin erlazionatutako gene bat da hori. Zephyrus gladius, arrain bat, ofizialki hamarkadako lehen espezie desagertua. Begira. Lindanoa, Zaldibarreko zabortegian aurkitutako materiala. Txortalagun. Irailean oihartzun handia izan zuen sare sozialetan gaztelaniazko foi amigoren ordain gisa elu jarriztegian Txortalagun sarera gehitu izanak. Ze ondo, ze osasuntsua da hori. Bai, erlazio polita da hori. Ondale, itxas leizea esan nahi du, ondale. Baita amildegia itxasoan, sakonera abisala eta itxas ondoa ere. Kristina Iglesiasek Donostiako Santa Clara uhartean egongo den artelanarentzat hautatu duen izena da hori. Bai, izen polita da, Bai, oso ederra. Ondale. Beste bat, arrakala orgasmikoa. Iruñako udalak bertan bera utzi zuen izenburu horrekin Paola Damontik ematekoa zuen hitzaldia eta horre jakina dezenteko zer esana eman zuen. Eta azkena, besteak Uzeiren weborrian dituzuetan, nahi badituzue ikusi, popatik hartzera! Zu bai zarela erregea, ozen esaten duzunean. Horren bai! Ramzoaz popatik hartzera. Berriro? Jackson maitea, zu bai zarela erregea. Azte kantutzarra. Euskarazko esamolde bat hautatu zuen Samuel L. Jackson aktore estatubatuarrak Trump popatik hartzera bidaltzeko. Gainera, Trump bera aipatu gabe egin zuen 15 hizkuntzetan. Eta nola iritsi zen bideo hori guregana? Mikel Reparazen eskutik, nola ez? Gaurko egunen, jaiozen Mikel Reparaz, mapar kazaria zorionak Mikel gure izan zen, Retas Amerika liburu zizketan, Amerikako estatu batuetako hauteskundeekin erotuta ibiliko da, orain ere, ea gaur pixkat ematen dioten. Zer lotura hona intzen efemeridekin azteko, Ikusi bezu. Gaurko egunez jaio zen Ralph Fiennes, aktore britaniarra, bi aldiz izan zen izendatua Oscar sarietarako 1993an Schindler's List filmagatik eta 1996an The English Patient filman egindako lanagatik. Fiennes, Schindler,
Inigo, Zer pasatzen zaizu, aho, Zer jaso horretan, zer gertatzen da. zetan zabiz. Ze graziosita izaten, ez da? Bueno, zinema Ai. munduarekin Nola oskatzen da, Ralph Fiennes hori? Fines. Ah. Nei da ze ondo. Utiko jaso jarraitzen, mese? Bai, favorez. Eta beste pelikula 93koa? Utiko jaso jarraitzen, mese? Ese nola da? Efemerekin naizen. Vale. Zinema munduarekin jarraituko du. Gaurko egunez jaio zen Carlos Simón, Kataluniar zinema zuzendari eta gidoilaria. Berak zuzendu zen Estiu 1983 filma. Pelikulako soinu banda ikaragarri polita da. Música inspirada del género que hoy llaman falsamente popular ha hecho que olvidemos el verso consentido del rico árbol latino, tesoro antiguo. Eta gaurko egunez jaio zen duela 90 urte Isidro Larrañaga beloki euskal akordoilari handia, oraindik ere soinu jole den musikari eredugarria. Jarraitzen du jotzen eta duela urte gutxi bere azken agerpen publikoan hauxe utzi zigun. Eta efemerideekin amaitzeko, badakit ze esango deun datorren urten. Gaurko egunez, duela urtebete, Goiuri etzen aberaztu. Ara, bai, nik uste planeta guztia hortan pentsatzen dago. Loteriagatik esatezu? Ba, bai, zero patatero. Bueno, a ber, Tolosan erosi zenuen? Ba, bai. Bai. Oitzako problema. Bueno, bosgarren sarietako batek 7 milioi euro banatu dituelako berri zen. Wow. Pozten naiz, hango famili oso jatorret ezagutzen, eta espero dut beraiek begira, erosi izana. Eta Gabonetako loteriaren saripotoloak 4 milioi euro utzi ditu Bilbon. Eta laugarren sari batek 200.000 euro utzi ditu Kaskanten. Ba, oso ondo, Osa, zorionak, denei. Bai, berri zen Kaskanten Bilbon, da, bueno, baina nahi zaite zer tokatu eta orduan enau emozionatuta. Zuri lankionak tokatu zaizkizu. Benetan baietz. Ba, Aizu, hori. horrekin konformatu behar. Loteria ez, baina egian atortxurrokerako sarrerak irabazi ditzakezu. Ez dinet parte hartu, ez diate usten. Tongo alitzateko. Noski. Baina gure entzulek bai, parte hartu dezakete, laizzer azalduko dizuegu nola 5 sarrero egitako bat lortzeko. Eta gaur Zaporeak proiektuko irati azkuerekin hitz egingo dugu ere. Eta Galtzaundi Euskara taldea duela 30 urte sortu zen. Sortzaile izan ziren 2 pertsona izango ditugu gurean, Isitxo Larrañaga eta Silvia Mateo. Eta Marcos Estebanen Pini dator gaur ere gurera. Abesten jarriko gaitu politikantuz tarterako egin duen abestiarekin. Ba, hasi egingo gara, abenduak 22 ditu gaur eta asteartea da. Zuekin, Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria, zemuz gara. Gara ondo eta naiz ere bai. Eta banaize bai. Goiuri ezein handia. Kaixo. Zeiz lote tokatu, Etzei tokatu eta arazak izaten naiz. Zuk ezakizu zerbait, ez ditugu esan, nigo, baino... Ze sorpresa ez diazuela zerbait esan. Ez, baino... Etorri dira Lentzero eta Mari Domingo. Hori da,
Eta ezer ekarri dituzte, bueno, jarri... Nik zue kontatu gabe banekien. Argitxo batzu jarri ditugu hor, eta gu sorpresa bezala genuen zuretzat, ez zaizkizulako bate gustatzen, baina guri bai alegia, eta esan du, seguro, behin ikusten dituenan, maiteminduko dela, eta ez du funtzionatzen. Izketan ari zaizuen hau, eta Goiuri eta Maitena sufritzen ari dena, Inigo Asensio. Gaur, 118 bigarren kafea, benduak 22, Gabonak badatoz, behintzat, bueno, ona ez etorri berri izateko. Aizo! Bai, jai izango dugu lagun batzuk. Bueno, nire itzai tokatzen, beraz, ni ikusiko nozuei. Bakizul, ostegunetik igandezte Goiuri ikusiko. Ai, kotxaua, nola botako zen faltan. Ongi etorri guztio Arratsaleko 4 eta 10 minutu naiz irratiaren sintonian zarete, eta hau, bigarren kafea da, gozo-gozo. Gaurkoa, bestan mikatzagoak izaten ditugu, gaurkoa gozoa da, oso gozoa. Eta saio hasteko maite duten tartean murgildu behar dugu. Begira, hori esan duzu eta argitxoak funtzionatzen dute. Ai, yes. Magia izan da, magiako momentu bat izan da. Pila horiek beteta daude? Mari Domingik garri ditu? Baina, kaso hor daramate aurreko gabonetatik. Banik nire gaurko maite duta, gizon honi eskein nahi diot. Aipatu dugu efemeridetan, gaur Isidro Larrañaga Beloki akordeilari handiak 80 urte betetzen dituela, eta uste dut badela eredu bat, gaur egun akaso musika bizi ez daiteken modu batera bizitzeko aukera izan duelako, eta ze duintasunez, ze elegantziaz, eta ze bere tokien egoten jakinda, izan den gai soinuari pegatuta eta oso gaztetxotan papelera utzi eta garai hartako musika zaratako zer egin ote duzun galdera horri aurregin, eta bizitza osoa soinu bati pegatuta, itxatxita, ura, egunero gainetik kendu ezinik, pasa izan duelako, eta bidean sortu du eskola, sortu du ikasleak, sortu zuen akordei orkestra bat, eta entzuten ari garen tango, bere ikasle batek moldatu zuen, bere akordei orkestrak haren atzetik jotzeko, orduan 85 urte zituen Isidro Larrañaga Belokik, eta esango nuke azkena ez pazen azkenetako agerpen publiko izan zuela, baina oraindik jotzen du gaixo xamaribili azken egunetan, eta gaur bere urteak zirela biloba hurbildu zaio etxera, Goierritik etorri da biloba, eta aiona akordia ziazu joko hasen, ez? Eskina bilda eskun indarri gabe, no? Bueno, urrengoan, datorren astean bueltatzen aizenean, joberko diazu. Eta hortze hona aiona pentsatzen. Ostras, bai? Bilobak esan dit, akordia jobar diotela, eta, bihar probatzen hasi barko pixkanaka bere eskua badabilen, eta eskua badabilen eta ez da bilen zalantza hortan bizitza horrera doa, eta 80 urte ditu gaur, beteta, nire lehen akordiko maisu izan zenak, ni txiki nintzala, gizonak orduan mazituen 70 gertu, baina jubilatu horretik hartu nindun esan ziten, Harri Bizkarratunte, aktera beso, Harri dotore. Eta hor txasi nintzen tumpapa, eta gaur darte, ez du inor, hotzen baina zerra gutxi ziren. Eta, zuen maite dut azin da? Begira, tangoa jarri diazu eta esan berri zuen nire amonetako bat, Argentinarra zela. Wow. Beraz, oraindik begira, badut hori pendiente, tangoa ikastea, bai? Eta zer gustoko dudan, ari eta honi eutxiz, dantza egitea bereziki gustoko dut, hori etzan ere maite duta beraz bi botako ditut. Eta bestea da, begira, gaur hola pentsatzen egonez da esan dut, Tolosa maite dut, Tolosa herria. Bai, benetan. Bai, eta esango dizuet. Ez, lau urte hemen eman ikutxulako gaztetan, ikasten, eta kuriosa iruditzen zait, lehen edo berandugo, lan bategatik badago bestetik, gaur egun zuekin, eta bere garaian baita dagoen kalekin, astero etortzen nintzen ona. Beraz, badago lotura sentimental bat, lotura oso, ez dakit, indartsu bat, Tolosarekiko eta Tolosarrekiko, beraz, eskerrik asko, Tolosa hainbeste ematen diguzulako, eta ez bakarrik inauteritan zoragarrik diela. Eta zure maite dutago Juri zein da? Nik maite dut lankideekin sinkronizatuta egotea,
eta ezer esan gabe, badakizunen, nola esaten deten hau, A ber. izenik esan gabe. Adibidez, 3 lankide zeatenen eta 3. hori pixkat himelduta da honen, eta beste biak ezer esan gabe begiratzen dira eta esaten dute honi zerbait pasatu zaio. Ederra da hori. Sinkronizazio hori gustatzen zait. Konfiantza eta maitasuna. Bai. Uste dut, epaitegi gorenak zure maite duta deusestatu duela. Certifikaka. Lontzat eman. Badauzkat gehiago, Ari, hau jone laspiro da, Epe! Aktorea. Kobanen anestesia digitala. Zergatik Koban izango delako, hain zuzen ere, datorren abenduaren 26an izango den atortxurroken, euren lanberriak taularatuko dituztenetako bat, Zetak, Anestesia, Erdoil, Koban bera, eta baita Little Martin Selecta, Juantxo Arakama eta Nikotina irukoteak egingo dutena. Ikuskizun hori Erika Olaizola eta Lander Garrok borobilduko dute, eta naiz irratian baditugu 5 sarrera zozkatzeko zuen artean, eta horretarako zegin behar duzuen ere azaldu genizuen atzo, baina gaur gogoraraziko dizuegu, eta botako dizuegu ziurrenik, irakurri ditugun mezuetako batzuk. 644-6-2-2-9 naiz irratiaren telefonora zuen mezuak bota, esanez edo kontatuz nola biziko duzuen aurtengo atortxurrok, eta bestela bidali elkartasun mezu bat, edo anekdotaren bat, edo konta iguzue atortxurroken inguruko zerbait. Eta audioa bada hobeto. Asko hobeto. Instagramen ere baduzue zuen mezua botatzeko aukera, horari gara elkarbanatzen, gure storitan, kutsatxoa, bertan zuek zuen mezua botatzeko, baina mezu bitartez Instagramez ere audia bialtzeko aukera baduzue. 59 segundutaran mugatuta jarraitzen du Instagrameko audio mezuak? Hain generazion Z izateko galdera horren erantzuna jakin beharko zenuke, Horretik galetu zuen, eta? Ez daki seguro, uste eta lazala deno ez? Ze kontatu dute gure entzulek? Adibidez, batek dio. Nik nire sarrera badauka da. Ja, harritu beha. Pertsona honek parte hartu du zozketan, baina sarrera badauka. Baina, klaro, esan digo, nik nire sarrera badaukat, baina beti atortxurrokera lagun batekin joaten naiz, eta lagun horri oparitu nahiko gustatuko litzaidake sarrera oparitza lagun horri, eta oso polita iruditu zaigu. Gehiago ere jaso ditugu, Adibidez, beste batek dio, hau etxetik eutxiko du elkartasuna, beste urte betez azkena izango denaren esperantzaz. Beste batek adibidez, erabaki omen dute kuadriakoek bakoitzak bere etxetik ikusi beharko duela, ez elkarrez kutsatzeko, baina esaten digu, ziur hurrengo urtean batera ikusiko dugula denok elkarrekin. Besteren materiakoriko dugu? Venga, beste batek dio, berak sarrera nahi duela etxe festa bat egiteko bikotekidearekin, aurreko urtetako ediziotako emozioa berriro bizitzeko. Ui, ze pasada hor? Ez dakit ze pasada. Badu atortxurrokek ez da izergatik, olako joera bat oso zea izateko, ez? Ezkontza eskaerak eta... Celestino jaialdi. Estilizko kieretu olako, ez dakit, ez da jaialdi... Da, Euskal Tinderra. Euskal Tinderra da atortxu? Bai.
Nola nabaritzen den behaz eta dala eta ez. Bez? Esaten dut, Euskal Tinderra? Abai, Euskal Tinderra da. Asko ligatzen da. Zer da, atortxu. Osa, rollito hori da. Eta emango dizunik rock and roll. Bueno, ez da gaizki. Bai. Maitasuna gonda dila. Eta bestelakoa ere, bai. Bai, gertatzen dira horrelakoak, ez da ditu ondo zergatik, baina bai, jaialdi batzuk, eta honek bereziki, badu, ez? Bueno, ritualak dira azkenean, ez? Jaialdiak. Musika bera ritual bada, eta jaialdiak azkenean denok erritmo berdinen jartzen gaitu, eta nik uste dut horrek, egiten dituela gauzak erlazioak, ez? Errexago agian aratago eramatera. Neguan egiten da, hotza... Neguaren eragina. Hemen badaukagu pertsona bat, sartu egingo du ikusita ezazuen, hementxe dugu oraintxe aurkeztuko dizuegu, eta behar izan esaten, bai, hori da, negua da, hotza da. Bueno, 20. edizioa udaran nintzen, berezia zalako, eta nik handikatu nur. Bueno. Babadakizue. Nola da biltzan zetak, Bai. Zetak bada bat ortsurroke. Bai, hau da. Lotura. Bai, zetak izango da, ipatu dugu, Anestesia, Erdoil, Koban, Little Martin, Selectan, Juancho, Arakaman, Nikotina, Irukotea, baina, baditu gauza gehiago, abenduaren 26an gozatu izango den ekimen berezi bat antolatzen ari garelako, alde batetik, egun horretarako, Maria Antunez, Josu Erbiti, Joseba San Sebastian eta Gorka Pastor musikariek Euskal Herriko talde ezagunen hainbat abesti eguneratuko dituzte. Eta hauek plazaratzeko, artista sorta, Xabi Solano, Zaloa Orain, Tomas Lizarazu, Nerea Orbizu, Claudia Rodríguez, Lorena Aiza, Francis Díez, Idoia Tapia, Sara Zozaia, Lider Nando, Alberto Sanzol, Utxun, Iban Carmona eta Alex Ardui izango dira hortope. Guk 5 sarrera ditugu, hau jarraitu alizateko. Naiz irratitik eta zuei helarazteko mezua bota behar diguzue. Edo Instagram bitartez edo gure streamingaren bitartez edo nahi duzuen bidetik, edota 644-2 WhatsApp zenbakira idatzita. Kontatu nola biziko duzuen aurtengo atortxurrok. Bidali bestela elkartasun mezu bat, naiz irratiko jurerrerak zuentzat izan daitezke. Kontatzen hasita konta dezakezue asko ligatu duzuen atortxurroken, goiuri bezala? Bota zure mezua atortxurrok gozatu nahi bali moduzu, guk baditugu 5 sarrera, streaming bitartez, online bitartez jarraitzeko noski, zuentzat. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Mamá dice que muchos venían de Ceuta. Bueno, gai politx bati, gorra zin politx bati, eutxiko diogu orain. Atlantikos ditugu hor, atzean entzuten dituzuenak, del sur pal norte abestiarekin. Tira, gaur, zaporeak, elkarteko pertsona batekin egongo gara, eta berak gauza asko kontatuko dizkigu, egun, zer bizi den bai Moiran, eta hemen ere zer ekintza, ez, eramaten ari diren aurrera jakiteko.
Zaporeak Europara iristen diren errefuxiatuei janari duina eskaintzen dien irabazi asmo gabeko elkartea da. Aski ezaguna, urteak daramatzalako, jotasu, den ematen basikoa ere ez dutenen artean. Sentsibilizazioa bultzatzen dute bai, baina hori bakarrik ez. Praktikan guzti hori jartzen darama bazkarik eta afariek prestatzen. Milaka lagun errefuxiatuentzat Grezian dauden esparruetan harrapatuta dauden pertsona zaurgarrienen batez ere bizi baldintzak hobetzeko helburuarekin. Honen inguruan hitz egiteko esan bezala, baita Eguberritan Donostian duten merkatuaren inguruan hitz egiteko, dugu hemen Zaporeakeko komunikazio arduraduna den eta gurekin dagoen Irati Azkue Leunda. Kaixo Irati, zer moduz? Oso ondo, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongitarri. Arratsaldeon. Postasun badaz, esan beharra daugat oso guapa zaudela, zure, Gabonetako soinekoarekin. Bai, eta aitzakian nator, jende guztia begira neukan kalean zehar, baina gure aurrek gaur zuten azkeneko eskolaguna, eta atzokoak gaurrera ekarri dute, eta Gabonetako postala, familian ateratzeko, kitean sartu nahi. Eta lana, 2 segundutarako, honela jantzeta egun guztien zehar. Zoragarri, ni bereziki gustatzen zait, Ni horrela jungan nintzateke urtearen erdie, behintzet, gusto handiz junintzen soinekori jarrita. Iruditzen zait, ederra baino ederragoa. Bueno, ea sartu ezen oine, ez? Ari itxi diez egon. Leku desberdinean izan zaite errefuxiatuak laguntzen. Ezagunena, edo jartzuna handiena izan duena, Lesbos izan arren, Bukro, Patras, Atenas eta Txiosen ere egiduzuelan konte guzti pixkatu, horren inguruan. Bai, esan duzu, baukagula atzetik motxilan, lan ibilbide bat ez da, 5 urte dira, 5 urte atzera, Intxerrondoko laguntalde batek ikusizun gaur egun, irailean zehar, eta Guen Kanariar irletan ikusten ari gean, itoaldi hori guztiak, pertsona hori guztiak iesean, etorkizun duin baten alde, bizitza arriskatzen, eta eriotza hori guztiak itsasoan ikusten hasi ginen edabideetan. Eta batean, lagun kuadrilla honek esan zuen, guk zerrak egiten, kosinatzen, hartu ditzagun hemen gontziteri guztiak, hartu lau babarrenta bidilista, eta bagoaz haiek laguntzea. Eta horrela, hasi zan abentura guztia, Siriako gerra lehertu zanean, 2015an, eta nolabait, pentsatuaz proiektu hau adabaki bat izango zala. Nolabait Siriako gerra bukatuko zan, pertsona refuxiatu guztiak edo islariak ez zuten ies egingo, behaien jatorrezko lurraldetatik ez dutelako hori helburu, behaiek nahi dutena da, behaien herrian eta behaien lurraldeetan aske eta libre bizi beldurrik gabe. Hori askotan azten zaigu. Eta gainera ieslariak nolabait behaien herriak ere ez dituzte hartzen, nolabait bultatzen badia ere berriz ere behaien bizitza arriskoan jartzen dute. Hau esan da, nolabait pentsatzen zutena izango zela oso epe laburreko adabaki bat, hau luzatua 5 urtean zehar. Eta 5 urte horietan zehar, Greziako isla desberdinetan, Zaporeak ekein duna da, sukalde proiektu bat ereiki, zerotik martxan jarri, eta alik eta otordu duin gehien prestatu, eta pertsona guztiei helarazi aldez edo moldez. Proiektuz eta Greziako islaz aldatzen joan gea, nolabait akitu zaigulako proiektua leku horietan, edo ez dugulako utzi dela naura eramaten, ordan azkenean, guaintxe bertan, Lesboseko uartean gaude, 2019tik ona. Eta oso gogorra izaten ari da guztia, ze azkenean, 5 urte hauetan guztietan ikusi dugun dana izan da okerrera. Hartu dian neurriak eta erabakiak, bertako edo tokiko aginterien eskutik, Europar Batasunetik, eta abar, hartu dian pausak eta neurriak beti izan dira pertsona guztientzako okerrera. Eta guk, jarraitzen dugu, egia da sonatu da dela, Lesbosen gaudela, kosinatzen dugula, eta, euskal egoskorkeria izango da. Baina jarraitzen dugu, bota arte, ikusten dugulako behar eta premia handia dagola. Eta behar premia handia dago, eta jendeak nik uste oso kontziente daukala, Lesboseko Moria refuxiatu esparrua Europako handiena zanak iskaldu zan, irailaren 8tik 9irako goizaldera bitarte, 13.000 pertsona momentu horretan, kanpaleku horretako biztanleak errepide bazterrean gelditu zian astebetez, eta 5 egunetan Greziako gobernuak eta ACNUR-en laguntzarekin lortu zutena zan 5 urteko gatazka edo, frente hau honi bulta eman ezin da beste soluzio batzuk emanez, eta 5 egunetan eraiki zuten larrialdiko beste kanpaleku bat. 5 egunetan. Hortik aurrea gure lana, esan dezagun, jarraitu degula, gora bera handiekin, zerotik izan dugulako gure proiektua baizik eta lan egiteko modua. Kanpaleku berria berrera ikitzen ari dira,
kanpaleku berria berriz ere nolabait, mehatxu behan sartu zian ere ieslaria kanpaleku berrian, esan zietelako, edo barrura zatozte berriz ere, edo hasiloa eskarak ez ditugu tramitatzen, ez gea tramitatzen jarraituko izan ere, Moria kanpalekuan errebaitzian. Beraz, zeuzkaten 13.000 lagun, erregistratu gabe, jakin gabe non zeuden, behaien ondinorakoak, eta bar. Eta azkenean, behaien borroka, erre aurretik ere baldin bazan, edo askatasuna edo hil, zeguk ez dugu berriz ere kanpaleku edo esparru itxi batera bueltatu nahi, eta jaso duten ordaina edo erantzuna, momentu batean argizpi bat izan genuen, agian beste modu batera gauzak egiteko aukera guain dago, eta egin izan dena da esan dakoa, 5 egunetan berriz ere berreraiki aurreko praktikak eta egiteko moduak. Pertsona guztiak, nekearen nekez astebetez kalean egonta gero, gose, hotz eta akituta, baina berriz ere sartu zen kanpalekuan, eta kanpalekoa berreraikatzen nahi dan moduan, zuzendaritzatari guztia, guk ere lehen egiteko modua ere bai. Sorionez, beste gobernuz kanpoko erakundeekin lankidetza oso estuak ditugu, oso, bermea daukago, esan nahi, haiek ezagutzea dituzte ere bai, ikusten dute egiten dugun lana kalitatezkoa dela, egia esan, gure txikitasunean, pisu handia daukagu, han referentziazkoak dian beste erakundeekin, eta horren bitartez, eta lankidetza, eta horrelako esan dezagun hartu eman, hain estu eta onarekin lortu duguna da berriz ere, larrialdi kanpaleku berrian, naiz eta sarbide aukatua izan, haien bitartez jarraitzea gu kozinatzen, kozinatzen egunero, gure sukaldean gehi gainera lehorrean banaketak egiteko gaitasuna lortu dugu. Hori ikaragarria da. Horrela, haitxuta bakarrik ere, esan nahi dut gu gelditzen gea hau bete hortz. Zaurgarritasuna dutenak denak dira, jakina, baina egia da emakume zeinumeek askotan ez, bestelako baldintzak ere, edo erasotuak izateko baldintza gehiago ez, izaten dituztela. Elkarlana guzti hori egiten danean, zuek nola egiten duzue? Nola da justu prozesua, ze horrela esan da esaten duzue, guk hau egiten dugu, beraiekin elkarlanean egiten duzue, nola da prozesu guztia guk ulertu dezagun, jende jakin dezan, ze etapa dira edo ze fase? Hasiera-hasieran egingo dugu 2015-2016 buelta jatorrian, eta hasiera baten gainera, nik abia puntu jarri detenian pertsona refuxiatuei edo ieslariei janari duin bat eskaintzea eta gure proiektuaren xedea, hasiera batean, muitu zian fundatzaileak eta lagun kuadrilla hori, beste gobernuzkanpoko erakundeetako kideei nolabait laguntza mota hori emateko. Eta bertaratu zianean ikusi zuten, zuek ez, beharra beste hauek dute. Nolabait hori segituan egin zan, nolabaiteko bermoldaketa hori, eta ordan planteamentu hortia gator. Nola, sareak ere ikitzen. Nola hitz egiten, nola ieslariak behaiek ere gure proiektuko parte eta kide egiten. Eta hori nola egiten da? Denbora behaiekin igaroaz, denbora hitz egiteari eskainiaz, denbora sareak ere ikitzeari. Gure sukaldea ez dago esparru baten barruan. Ez errezanaren barruan, ez eta guen larrialdiko esparru barruan. Baina, egia da, ezinbestean, beste gobernuzkanpoko tuekin karlan aritu begula ieslari gana iristeko. Eta hori behar izan bata. Ordan, astezeana da, hitz egiten. Aizu, zuk espazio bat daukazu, espazio hau segurua da, zuk esan duzun bezala, emakumentzako, horrentzako, ez daude etengabean pentsatzen noiz datorratzetik bortxatuko nauen pertsona bat, edo jipoituko nauena, edo erosotuko nauena, edo pasan asteko berriak dira, eta kanpaleku berrien 3 urteko aurra bortxatu dute. Guantxe onda gure koordinatzailean eta kontatzen zigun gaur goizean bertan ere. Eta, behaien egunerokoa da, etengabe tensio bat, izan ere emakume eta aurrek pagatzen duten bidesaria bikoitza da. Emakumeak iritsi orduko, emakume izateagatik bakarrik, bortxatuak dira bidean 11 aldiz. Eta iristen dianean ere beste horren beste. Eta hori da behaien egunerokoa. Ez ausartu komunera joatea, ez hileratan egon, kanpin dendatik ez atera iluntasuna hartzen dunean, eta bar. Horan, nola sortzen da hau guztia? Bertan egonda, tokian egonda, eta harreman sareak sortzen eta lortzen eta ere ikitzen. Eta gero hori guztia nolabait, sintonia egiten dezunean, eta eskutik emanda ikusten dezunean indartsuagoa zehala, eta heltzen zalea
entzen zela, helburu komuna daukazulako. Eta ez da zure proiektuaren zilborrera behitzea, baizik eta, zergatik iten nahi gehagu, eta gu oso kontziente gehagu, instrumentu bat gea, haien gana iristeko. Ordan, zaporeak egin bitartez izan laguntza hori, edo beste instituzio erakunde, edo gobernuz kanpoko erakunde baten bitartez izan, azkenien guztiak arraun egiten dugu, helburu berdinaren alde. Eta askotan bertan elkar ikusten gea, elkarrekin lan egiten dugu, eta bar. Hori batetik. Eta gero bestetik, gurean oso natural bihurtu da, baina gure sukalde gertura dudian modu naturalan Euskal Herriko voluntarioak eta pertsona errefuxiatuak. Zergatik ere, batetik, behaien premia geneukalako, behaien errealitatea ezagutzeko, behaien kulturarekiko errespetuz, behaien kulturako gastronomiara kozinatzeko, ikasi berdezu, ze hau bai gertatu dela, eta da, hemen goaz gure txitxirioakin, gure lentejakin, nahingo deu, kristona, bai oso ondo. Eta, gozea zutelako, baina ez zola aurpeikera bereziki, bale. Ta, hauek fundatzaiek lagunko harria honek bazun keska. Kriston platera iten egia, eta hemen ikustatezula grazia askorik egiten. Ta gero, kontuatu zian nolabait, kontxo. Agian han, naiz eta osagaia lehen gaiak berdinak izan, modu desberdin bateak kozinatzen dute. Ordan, mesedez, gonbidatu genitun sukaldera, txiosen geundenean, eta, haiek sukaldera karri, eta san, mesedez, erakutsiko iguzue, nola kozinatzen dezuen, nola gustatzen zaizuen, otordu horiek prestatzea, ze izango litzateke zuretzako, hor kontuatu ginean, espeziak gustatzen zaizkila asko, pikantea, kokzio denborak desberdinak dira, eta bar, edo mezkolantzak, barazki batzuk lekari horiekin edo besteakin, eta ordan, kontxo. Eta horrela, lehenengo sukalderako gertutasun horiek, gero banaketa garaian ere, haiekin hartu hermana dakazu, guain ezain beste, zenbait gehiago, beste modu batean gaude, eta horrela, gero, behaiekin batera kozinatzen ikasteaz gain, sukaldean ere voluntario gisa ere etorri izan dira. Eta ordan behaiei ere ematen diezu espazio bat segurua. Sukaldean segurtasuna daukazu. Sukaldean inorretzaizu ere sotzera etorriko, giro ona ederra dago, ikasten dezu besteakin, eta zure denbora, kartzela horretako denbora arintzen dizu sentitzen zehalako pertsona. Gauza bat errealizatuta sentitzen zea. Gu irratsaio honetan gaude, irratia dago, lanpostu bezala da, bestea ongo da albaitari, beste izango ingenieria, bestea izango da liburuzaina. Baina kontua da, pertsona bezala izateko duintasuna behar zu, eta duintasun hori garatzeko da, azkenean zure esperantzak, zure motivazioak, zure egiteko hori, ez? Eta, gure sukaldeak ere hori eskaintzen die, eta, baita ere voluntario gisa ere sukaldera etortzen dira, kanpalekuko batzuk, edo mitilinin liburuan bizidianak, eta ordan hor da, hori mezkolantza baldena esan detena, naturalki etorri dana, baina ikaragarria da, hemendik handu zen voluntarioentzako ikasbidea eta partekatzen dutena ikaragarria dalako, eta haientzat ere, esan dezagun nola baitere, behaiek ez daukatela beste aukerarik. Esan nahi dut, sukaldera atoz eta behaiek eskerronez adierazten digute, gerturatzarena edo aukera hori eukializatea, baina kontuen dezagun beste aukerarik ere ez daukatela. Eta agian, ni gerturatuko nitzake sukalde proiektu batea, ni agian kozinatzea gustatuko balitz, eta ez hemen mesela baskulinari zenterrera noa, baina nik ikasi nahi delako eta hortan formatu. Baina igual nire egunerokoan ez nintzateko jungo, ezta? Da pixkat kokatzeko, behaiek ez dituztela gure aukera berdinak. Baina dagoenarekin bada kristona. Zure guztie ustea zu animalkoa guzti hori gainea, hemen ez dakit ez, hitzak etortzen zaizkit esaten dut, hau da, benetako elkartasuna, hau ez da karitatea, etortzen zaizkit inklusioa, eta ez integrazioa, inklusioa azkenen ez, bi norabide dituen komunikazioa delako ez da. Pentsatzen dut, COVID-19 ondorioz, lehenago, legez kontra egon zitekeena, aurkitu ditula bideska batzuk ez, hor, sartu eta gauza okerrerago, okerrenean ere jartzeko. Nola bizitzen ari zarete guzti hau?
Bai, COVID-ak egia esan eman dio kasu honetan Greziako gobernuari lizentzia bat, non araua uste nahiko larriak egin ditu, baino larrialdi egoeraren aitzakiapean, erabaki batzuk hartu ditu, esateko. Lehenengo konfinamendua guk martxoan bizi genuen, haiek ere bai. Baina Greziako gainontzeko gizarte guztia, juntzan deseskalada fase horiek guztiak bizitzen guk bizi izan ditugun bezala, baino haientzat irailaren 8-9 bitarte, 6 hilabete ondorenen ere 40 aldia egiten ari zian. Horrek esan nahi du, pertsona horiek guztiak, 13.000 haiek, zeudela kanpalekutik atera izinda eta mugatuta, eta behien eskubide guztiak urratuta. Orain ere Greziako estatuan 40 aldian daude, eta suposatzen dugu uztailak 7 bitarte egongo urtarriak 7 bitarte dago orain zindarrean 40 aldia Grezian. Uzatzeko asmoz baino, estatu guztian. Edo zein kasutan, pertsona hauei guztiei erasaten die modu bitzean, esan nahi, behaiek nola bat egiten dituztena da, eta aurreko estrategia horrela esan, COVID-aren aitzakepean guandikan ere positiborik iragarrietzen ez edo bai estatu gabe zegoenean erretako kanpalekoan morian, bada ez bada, ez digu irteten uzten, eta bitxoa xomorroa edo virusa hor baldin bada, hor konpon, hor hilda itezela hor, baina, gratis, hor daukagun arazo ere gainetik kentzen dugu, eta, bintzat hortikan ez ateratzea, zeia guk nahikoa daukagu gure populazioarekin, eta gu Europar Batasuneko kideekin, biztanleekin nahikoa dugu. Eta hori izan zen azken finean, estrategia martxoan bertan ere, esan zuten, hilabete guztian, asilo eskara bat ere, ez zuten tramitatu. 0. Hori karagarria da. Hori ez da posible, ara uste oso nabarmena da, eta oso larria da, eta hori eman zen, baina aitzakia COVID-19 zen. Guain zer gertatzen da, esperoan gaude, baina aurrek usten dugu antzeko zerbait izango dela. Zena, guk hemen muga dauzkagu, azalpenak ematen dizkigute, eta aldeago egon edo kontragon edo adostuta edo ez adostuago, baina behintzat, azalpen batzuk edo jarraibide batzuk badaude. Behai gaina desinformazioa da nagusi. Imaginatu haiek, kanpaleku barruan zeudenia martxoko garai hartan COVID-aren kontua zalata, ez egiten zertan pandemia, mundu mailako pandemia hori. Gu etengabe, txinetarrei esanaz, hori hona ez da iristen, ez da pagatuta ere. Iritsi zanean, kristoneko informazio uholdea, pipi, papa, eta hauek berriz, gu gaude hemen gure egunerokoan orduz ordu gure infernu honetan, eta gero datozkigu, gobernuzkanpoko erakundetako kideak esanaz, oin eskua garbitu, 1.300 pertsonantzako iturri bada honian. Garbitu egunero, eskuak, jaboi pilo batekin. Musukoak ibili egunero, eta distantziak utzi. Non, denda kanpin batean, 10-15 lagun batea lo egiten duten egunero, eta 3.000 pertsonantzako espazio batean 13.000 dauden. Orduan, claro, behar esate zuten, kontxo, mundu mailako pandemia bada, ni hemen nago, honea etortzen da nian, ze izango da nita. Eta gero etorri zian iraian lehenengo positiboak, eta gero jende guztiak eskuak burura, claro, prebentzio lanak eta aurre, ez da, ez bapatean leku aldatzeko estrategiari kontingentzia planikan ez dago, ez da, ez erra aurre ikusten dena da, aguanta, eta Greziako irratia, azkenean Europak ditun muga fisikoak dira nolabait kontinentera eta penintsulara ez etortzeko, ez pasatzen usteko islari edo pertsona hauek guztiei, eta irletako biztanleak tokikoak berriz ere, nahikoa lan, behaiek ere bizi irauten, 5 urte hauetan zehar gertatzen ari zain guztiekin. Gogoratu dezagun 2005ean, Lesboseko uharteko biztanleak ziala bakearen Nobel sarietara izendatuak zeuden haiek, nolabait behaiek izan zialako harrerarik duinena egiten ari zianak gerturatzen eta egunero ikusten zuten zituzten ontzi horien guztietako pertsonei, ezta? Eta gero bat batean, egoera hori denboran, bihaientzako askontzako, jasina bihurtutan nolabait norberak ere bere bizitzaren alde, edo bere ekonomia, bere familia eta egin behar dukulako kontu. Horren, gero esan dezagun desafekzio batez, baina oso gogorra zintzen ditula bertako biztanleak ere, bertako ekonomia ere oso, esan dezagun oso zintzilik dagolako. Goentxe bertan Grezia ere ez da ekonomia potente bat, eta orduan ezin du jasan, printzipioz, Europako Batasuneko kiden artean, guztion artean, nolabait partekatu eta harrera egin behar diegun pertsona guztiei,
oso gutxik edo oso leku gutxien artean hartu ezkero ez. Danak ulertzen dugu gainezka daudela eta ez dela jasangarria, baina Europak badu nahiko lekua, kobertura, haiei guztia eta gehiagoi ere harrera egiteko. Bezala sekula ahaztunik nuela maitatu inork ez bezala norbaitek bizirauten badu konta diezaiola. Eta Euskal Herritarrak nola erantzun dugu guzti honetara? Bai Euskal Herritarrak eta gure gobernuak ere, esan nahi dut, zer nolako erantzuna eman dugu? Ze erantzukizun daukagu, ze hori ere bai askotan aztu egiten zaigu, erantzunaz hitz egiten dugu ez erantzukizunez. Hain zuzen hortikan doa nere erantzuna. Azken finean, Europako batasuneko kideak gugea. Ordan gu pertsona zibil eta bakar bezala ere erantzukizuna daukagu. Egia da, 4 urtez behin edo Xean behin bozkatzen ditugu eta gure agintereak ditugu nolabait delegatzen dugu gure botoa, erabakiak hartu behar dialako. Baina esan dezagun, gu Europa baldin bagea, gu ere erantzulegea ematen ari gean erantzunarekin. Euskal gizartearekiko gure sensazioa eta jasotzen duguna zein da, Euskal Herriko gizartea erantzulea dela orokorrean. Erantzulea dela, erantzukizunez jokatzen gertutasun adierazten digula proiektuari, norbanakoek adierazten digute, eta baita ere instituzio publiko nahiz pribatuek ere, Eusko Jaurlaritzak, nahiz diputazio desberdinak bai gerturatzen zaizkigulako, eta diruz babesten gaituztelako, eta gaina ez gutxi. Eta esker honez jartzen dugu hori guztia, behaiek ere kontziente delako, eta egia da, balen esan baldin badet, Lesbosen, esan dezagun Zaporeakek bere bidea egin dula, eta lortu dula nolabait bestek aintzakotzat izan dezaten proiektua, ikusten dutelako egiten dutena gardena dela, transparentea dela eta benetakoa dela, hemen ere beste horren beste. Nik uste dute Zaporeak ere, beste proiektu asko bezala, erakutsi dula egiten duen hori transparentea gardena dela eta eskatzen dugun hori guztia, erraminta bezala, baina han laguntzeko egiten degula, eta irabazi degula nolabait ere konfiantza hori. Egin dugun, denbora honetan guztien, egin dugun lanaren ordainetan edo erakusle, behaiek ere adierazi dikute, behaiek doan siniztela, eta hori gerturatzen zaizkigu, Jaurlaritzatik edo diputazioetatik, eskatzen digute, nolabait behaiekin elkartu eta egoeren berri ematea, tarteka behin, eta baina Euskal gizartean ikustet badala gizarte bat informatua, kezkatua, gizarte gaien inguruan, izan Sahararen herriarekin, edo izan refuxiatuekin, iheslariekin, hemen bertan, ez da jun behar Greziara, esan nahi, etxeko ataritik atera bezain pronto, beharra daukan jendea ikusten dugu. Nik uste bagela gizarte kritiko bat, eta gero beste bat da, norbera bizitzen ari dan momentua dala, zenbateko indarra, energia daukan momentuan laguntzeko, eta bakoitzak gure bizit proiektua daukagu, hemen ere bai, ja nahiko zaila da hemen ere aurrera egitea, gauza batek ez du besteak entzen, baina, bakoitzaren bizitzaren tarte desberdinetan, egingo du energia gehiagorekin indar proiektuen alde, eta beste batzutan egingo dana da, pixka bat urrundu, baina hori oso normala da. Nire ustez hori, eta laburtzen, Euskal gizartea nik ustez badala jakitun, kontziente eta gero aktiboa. Eta jende asko entzuten egongo da, eta esango dugu, ados, eta nik zer egin dezaket, badakit diru eman dezakedala, agian voluntario gisa ere, badituzue aukera pila bat, hainbeste gauzetan, hain sortzaileak zarete. Baina egia da, zenbat buru, hainbat aburu, baina askotan proposamenak datozkigu guri bulegura. Gu buleguan irukatu geha. Eta irukatu esatenean da, iru. Iru, ez lau. Eta gure voluntario sarea da, baina, ikaragarria. Ordan, guk baudukagun esteko laneko gaitasuna, baina mugatua da. Zaporeak voluntario sarea guztia da. Eta haiekabe, proiektua ez litzateke ezer. Eta horretik esaten nuen esera, hainbat aburu, agian hartzen zu telefonoa, eta batean
aizu, ikusi dugu Moriak iskaldu dala, eta gu hemen Euskal Herriko musikal horreko eta eragile batzuk geha, eta aizu, doaintza batekin ordez, agian, kontzertu batekin lagundu, eta batean bi astean, Antiguako frontoian, Kriston kontzertuan, historien genura, baina guandikan haren digestioa aiteko daukat, zeizantzan. Iraian, etzen duten egin. Bai. Bai, eta nabaritzen zaizu horpegian, bai, iraian izan zela. Baina, eta hola, guantxe bertan ere, bai, beste ekimen bat zan, eta errege opilak, lanbide zikitako, burlatako, ikasle batzuk, behaiek etorzaie ekimena, eta batean, errege opilak ekoitzeko ditugu, eta hauen salmentarekin, proiektua estuko dugu. Edo beste batek deitze dizuta, aizu janari bilketa bat ingo. Guk, estandarizatuza baditugu ekintza batzuk, eta horiek esan dezagun, nahiko erraz eramatekoak diala, eta gero, Iñaken Ginlandak deitzen dizunean, aizu, nik ilustrazio bat daukat, ideia hau etorri zait burura, pentsamentu honekin, ez dakizer, hau da nire aportazioa proiektuarekiko, guain, eskatuko nizuke mesedez, lagundezkeo difusioan, saretzean eta eta horrelako, eta hola sortzen dira. Adibidez oso politia da gaina Iñaki Landak egin duen obra, bai, eta 300 kopia dago atera dituzue, 25 eurotan bakoitza, beraz, zuen webgunean sartuta, ez da? Webgunean dago altaren eta Iñaki Landak ere propioa du, bere sareetan, eta beak ere badaukalako horri propioa ere, bertan online eskatu daiteke, eta baita ere, gero agian aipatuko dugu, Donostiako Bretxan daukagun dendan ere, hor eskuragarri dago. Nahi batez oraintxe bertan, konta iguzu, Bretxan zer aurkitu dezake jendeak, edo, nola ondu dezake? Donostiako Bretxa merkatuan, postu bat daukagu, abestia, sortu dugun abestiak esaten duen bezala, olantzeroren doinuan, eskaira jetxi lehenengo ezkerretara eta gero eskubitara. Hortxe daukagu postua, eta hau ere nolabait, ikusi genunean aukera, gabon hauetan. Covidak nola erasan digu eta ekintza pilo bat ditugu, bai, baina Covidak erasan digu nolabait, hemengo gure aktivitate guztia delegazioetakoa bertan beran geratzea, zergatik, lehen esan deguna, voluntario sare zabal batez osatzen bagea, hemengo ekintza ia guztiak masiboak zian. Pintxopote solidarioa, kontzertua, Badago baita Gabon gaua familiartean adibidez, hori birmoldatu duzu, ez da? Adaptazio bat edo ere jasan du? Eta hori behaien eskutik zetorren ere bai, nola baite, hau da, Esperantzaren telefonoa Iruñerria, lan bat egiten dute, eta urtero Gabon zarretan, afari solidario bat egiten zuten, eta, baina, aurten elkartu ezin dienez eta, proposatu zikuten. Bermolduko dugu, nolabait gu nahi dugu jarraitu, onbide horretan, babesten proiekturen bat, eta nolabait bermoldatu zuten horrela egitera. Baina horrela egitera bezala, esan dakoa, hemen ekintza pilo bat bertan bera giltzezun, eta ikusi gendunean, aukera bat izan genetzakela, Bretxako merkatuan postua izateko, esan gendun, nola antolatzen da egun bat 2 edo 3 baino luzeagoa dan ekintza bat. Voluntarioak, aukera sortu da. Ireki behar ditugu, 20 edo 25 egun, txandak antolatu genituen, imaginatu zen jende beharran, txanda hori guztiak betezeko, zekaro ez duzu eskatuko, voluntario dedikazioa da. Ordan, bakoitzak aldunetikan egiten du. Konta iguzu, ze ordute egiten, eta segun arte, egongo dan Bretxako zuen postu hori, edo merkatu irikita? Merkatuko dendaren ordutegia da, astelehenetik larun batera, goizez, egunero, goizeko 10:00 ordu batetara, hori astelehenetik ostegunera, ostirala berezia da, goizta txalde egiten da, arratsaldean 5:00 8:00 bitarte, eta larun batean, zertxo bai luzatzen dugu, 9:00 ordu bietara, alik eta jende gehiagoren gana iritxalizateko. Eta bertan zer topatuko dute, askotan eta askotan eskatzen diguten, zaporeakeko merchandisea, esan dezagun, arropa, ohikoak dian, edo, ezagunagoak dian, sudaderak, kamisetak, aur heldu emakume zein gaztentzako, dauzkagu guen Gabonetan berezik ateratzen dugun egutegia, egutegi solidarioa da, egutegia erekin batera, badakigu inorkeztula egutegiri behar, baina, 10 euroren truke, 5 otordutarako zozketan sartzea. Ordan, norbaiti hori oparitzen badiozu, agian, bazkari bat, otordu bat oparitzen diozu. Eta gauza guztia hori esker baita, iriki berri diozu ezuek zuen sukaldean, Moirako zuen sukaldean, okindegi bat,
Bai, ezta? bai. Ni pozten naiz, bai, Goiuri eta biok, familia okina izan dugu, beraz beti ere horre simbolo handia du ogiak berak, ezta? Eta, bosteun egitera ere iritsi zarete. Bai, kontu hori, pita hogi bakitzetik, erdi banaiten deula da, gure, San Tomas egunean atzo, gure taloak bezala, pita hogia antzeko parezio. Ordan, segertatzen, egunero erosten genitun, hornitzailei erosten genien pita hogia, pita hogi horren kalitatea, zan egia esan, besterik ez zeolako hobea, eta hori ere uste gendun. Baina nolabait ja iritsi ginean proiektua esan dezagun onbidean jartzen ja oso zehaztu zaurgenei banak eta pipipapan, beti zehaztea proiektua bea hobitzen, ez da? Eta nola betu dezakegu. Adibidez, nutrizionalki gure otorduak, nutrizionista baten bitartez hobetzen, eta askotan pentsatzen dugu elikadura on bat pertsona hauentzako berdin dela kaloria asko, eta hori gezurra da, hori ez da horrela. Behaien premiak ez daude kaloriatan, behaiek premiak daude, beste gainontzeko guztientzat bezala nutrienteetan. Ordan, agian vitamina behar dituzu, agian zuntza behar duzu, agian behar duzu kalidadezko proteina, edo behar duzu, ekiz, ez da? Hori izan ziteken bat, eta bide horri eutxi genion, baina gero ere ikusten genuen, kontxo, igual antolatzen bagia, eta diru askatzen badegu, gure sukaldeko zati bat egokitu, eta bertan pita hogia egiteko, agian, eta amets hori, bagia bihurtu zaigu. Atea jotzen hasi ginen, baizu proiektua saltzen esan ez, baitu, hau, hortan, COVID etorri zaigu, bertan bere utzi berri izan dugu, hornitzaile hemendikan, oso modu honean erosizan genitun baliabideak, eta gero ikasi. Handauzkagu bi pertsona errefugiatu, okindegiaren lidergotzan ematen dutena. Eta, behaiek ere ikasi behar izan dute, errezatin, pita hogiak nola egiten dian, eta, ikaragarria da. Egia esan ez dute sortea izan, baina probatzeko irrikaz nago. Eta, bukatzeko, konta eguzu, zer da oraintxe bertan, une honetan, gehien behar dezuena? Ze askotan denok lagundu nahi izaten dugu, eta ez dugu asmatzen agia momentu horretan, bereziki zer behar denez, jakitea. Zer da behar duzuen hori? Proiektuak beti beharko du, janaria lehangaia eta dirua. Hori da proiektuak behar duna. Gero, saretzeak eta hori hemen guk landuko ditugu. Han, behar deguna, hori da proiektuak, baina nahiko genuna itzateke gauzak beste modu batea izatea. Migrazio politikak beste modu batea erantzutea, eta Europako batasunak beste modu batea erantzutea. Guk ez daukagu hori aldatzeko gaitasuna gure sukaldetik. Gizarte moduan, salaketen bitartez edo danalakoa, indar eginez, horragian izan dezakegu indargune bat, danak alkartzen bagea. Baina, hango egoera aldatzeko, lehenik agian, idilikoa litzateke jatorrizko lurraldeetan bizi dituzten gatazka hori guztiak konpontzea. Izan gerrak, homofobiak, erlijio, inposaketak, eta hori konpontzea. Baina horietan ere guk ez daukagu eragiteko almenik. Hemen aldiz, gu Europako batasuneko kide bezala, indarrengo bagendu gure agintariek beste modu bateko erantzuna ematea horretan hori izango litzateke behaiek behar dutena. Ze azkenean, esperantza galdua dute pertsona hauek eta aurrez aurreko kontaktua daukagu eta esatzen dute, hain daude akituta eta jazdia pertsona, izan zianaren hitzaldia, nolabait, ez dakit zarkeitien egunero aurrera giratzeak eta beste egun bat gehiagori aurre eitea. Eta guk hemen, gure pedalak ematearena edo eragitearena zer da, behar dugu janaria eta behar dugu dirua. Zergatik, janari hori area helarazi behar dugulako eta area helaraztea dirutza da, han ere janari freskoa erosten dugulako, eta gaina guain, azkenekolak gizentzen bitartez eta kanpaleku berriko zuzendaritzakin lortu degulako, beste inork lortu ez duna, biztanle guztiei, 7.200 pertsona hoiei, lehorrian poltza banatzea, ze 40 aldean daude, eta ez daukate gaitasunik kanpora atera, eta erostera joateko. Eta badakigu, partitzen zaien janaria, ez dela nahikoa, eta ez kalitatezkoa ere. Lehenengo banaketa oso bat egin dugu biztanle guztien artean, banatuta bitan datan, 1.800 pertsona, bakarrik dauden pertsonak, emakume zein gizonezkoak, eta gainontzeko 5.000 3 eta 5 gorako familia unitateen banatuta, poltsa bana. Behin egin dugu banaketa hori, ikaragarria dela, zean hango beste gobernuzkanpoko erakundeak daude aluzinatuta, nola lortu egun hori eitea, eta guain gabonetan bultan, bigarren tanda bat
egitea lortuko dugu. Horrek zer esan nahi du, gure biltegiak geldituko diala, Xaututa. berriz ere, Beraz, dirua, janaria, bai. eta Gero, gure... gerturatzea bulegora, esan nahi, zaporeak guantxe berritu Non dugu zaudete? webgunea, intxarrondan gaude, bulego, esan dezagun bulego zentrala, irukidezu zartako bulegotxo hori, intxarrondan dago, baina gaude, esan dezagun, online gaude, telematikoki gaude, telefonoari erantzuten diogu lehenengoan ez bada bigarrengoan saiatu, e-mailak ere erantzuten ditugu, eta ordan, baditugu delegazioak Hego Euskal Herriko herrialde guztietan, ipina harremanetan eta nola baita egingo dugun modua proiektura gerturatzeko, gutarrazteko edo zein zantza argitzeko. Batu ditzagun, desioak, gogoak, nahiak eta energiak, ez da behar dugu, eta denak batera aldatu daitezke gauzak, naiz eta, batzutan aztu egiten zaigun bakoitzak norbanakoak duen boterea, eta denok batera gehiago. Eskerrik asko, irratiazko leunda, plazerra izan da, Mila esker. eta segi, Arraun jota egiten. bihotz. Bai, eskerrik asko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta migrazioaren gaiari lotuta darraigu, hain zuzen ere, aipatu nahi genizuelako, datorren abenduaren 30ean, Tolosako Leidor aretoan izango dela Gipuzkoa Solidarioaren eskutik, itxaropen ahotsak elkartasun kontzertua, salvamento maritimo humanitarioren aldeko kontzertua. Bertan, maila goreneko artistak izango dira bertsolariak, Oian Eiguaran eta Alaia Martin, kantariak, Einaute Elorri eta Elene Arandia temporako abeslaria, entzuten ari garen hau. Edota Petxi, Idoia Surmendi, bihar gurean akustikoan izango den Rafa Rueda, Sara Zozaia edota Otsailean ere gurean izango den proiektu zinez gazte eta interesgarria Mirua. Bertan Maitane Iruin eta Malentxo Zeberiok egiten dute bat. Azken finean, Salvamento Maritimo Humanitario elkarteak egiten duen lan hori sustatzeko, eta bide batez kontzertuaren bitartez, eurek aldarrikatzen duten eta daramaten borrokari ikustarazteko helburua izango dute. Eta bere kide batek Nerea Matxadok kontatu digu zein izango den kontzertu honen helburu nagusia. Nola edo gala salatu nahi genuen Mediterraneoan gertatzen den egoera. Momentu honetan gu bertan ez gaude, Aita Maria ontzia ez dago bertan, momentu honetan ez dago ontzirik bertan, baina jakin badakigu Mediterraneoan zer egiten gertatzen, ontziak irtetzen ari dira Libiatik eta inork ez ditu erreskatatu. Guzti hori salatzeko asmoz, kontzertu solidario hau Tolosan. Eta izango ditugu hainbat abeslari eta guztiagatik sekulako harrera ona izan dugu kontzertuarekiko, guztiak prestutasunarekin parte hartzeko eta gogoz ekimenarekin. Baitzordua aski erakargarria da eta sarrera asko ez dira geratzen. Leidor areto handia da, baina COVID-ak eraginda, ez dakit 200 sarrera bueltan geratzen ote den, eta horietatik askotxo salduta dira dagoeneko, ez da harritzekoa, aipatu dugu, Oian Eiguaran, Alaia Martin, Einaute Elorri eta Elene Arandia, Petxi, Idoia Surmendi, oraindik diskoa kaleratu gabe, baina guk hemen akustikoan entzun genuena. Rafa Rueda, bihar aipatu bezala, badator gure oso formato berezian gainera, bidelagun musikari elektronikak disparatu sortuko dituen musikari batekin lagondute izango dugu bihar, 30ean Leidorren ikusiko duzue. Sara Zozaia, hori ere gurean izan genuen, eta Miruako bi artista horiek ere, baditugu hitzartuta Otsailerako, eta benetan, oso proiektu interesgarri izango da. Nerea Matxado entzun dugu, baina datorren astean gurean izango dugu asteartean, ozeanoan bizi dugun drama usakonean aztertzeko, Maria Martínez, Salvamento Maritimo Humanitarioko kidea, arekin aztertuko du 30ko kontzertu horren helburuak
bai aldarrekapenari eta bai ikustarazi nahi dutenari dagokionez, eta baita noski, diru horrekin egingo diren gauzei eta ekimenei dagokionez, eta noski, oraintxe itsasoan bizi den egoera hau ere, eta zaporeak elkarteren bitartez ere, bueno, ez da egit, itxasertzetik kontatu digute, eta itsasoan barren ere gertatzen ari dena kontatzeko aukera izango dugu. Eta lehen oipatu duguna, adibidez Iñaki Landa ilustratzaileak, Anemenka ilustrazioa ere oso garbi ateratzen da, oso ilustrazio polita, Goiurik eta nik Iñigori oparitu behar dioguna, eta sorpresa da! Sorpresa! Ze polita! Sorpresa! Eskerrik asko! Begira, lehenago oso kuriosa izan da, ze bidali detenean gure WhatsApp taldera justu esan diogu irati askori oraintxe bertan egondan, baldaukazu ekarriko diguzu bat, oparitxu egin nahi diogu Iñigori, eta hori gestionatzen eginen, kudeatzen eginen bitartean, Iñigok zer esan du, ai, ze polita! Ze ederra! Eta esan du, Izan ere, ederra da. Ez dago zalantzarik, mila esker. Olentzerotak, bueno, ez Mari Domingiren... Mari Domingia gara. Bai, Mari Domingia gara, eta... Eta gure gero esan oparia. ez zaizkizulako gona gustatzen. Kri-kri. Naiz irratian, etzaizue gertatzen noratea deitzen duzue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera sartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia, problema de xente ematen dituela, ze, claro, hau kaixo aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrasti naiz irratiko gazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Ni zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu lertu. A ber, igual ez dezu lertu zu. Nire izena I am. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Atzo izena du bidertzean enkantu honek, eta guk ere atzora egin behar dugu salto iragan ezain gertukoa den batera. Hain zuzen ere, 30 urte dira, hau gertatu zela. Bihotzian izar bat 1980ko abenduaren 13an, arratseko 7:30 Tolosako Antoni Maria Labaien kulturetxean, Galtzaundi Euskara taldearen bazkideok bildu gara batzarra eratzailea egin asmoz. Bertan, talde honen estatutuak eta zuzendaritza batzordea onartu direlarik. Ondoko prozedura jarraituz. Estatutuen irakurketa eta onespena aho batez, zuzendaritza batzordearen hautaketa ondoren aipatzen den bezala geratu delarik. Lehendakaria, Axuna Jerbe anderea, zendu zen eta goian bego. Lehendakari ordea Isitxo Larrañaga jauna. Idazkaria Silvia Mateo anderea, diruzaina Jose Antonio Goiketxea, maikideak Mikel Mendizabal, Felix Aiestaran, eta saio hontan arrazoi ezberdinagatik oso ezagunak ditugun Josu Iztueta eta Kike Amonarriz. Eguneko gai zerrendaz aparte, datorren urtera begira, sail bakoitzak bere plangintza eta aurrekontua prestatzea erabaki da. Hala nola, alderdi politiko eta eskualdeko erakunde sozialekin harremanetan jartzea. Tolosan, 1980ko abenduaren 13an gertatu zen. Zerua atzo 1980ko abenduaren 13an sinatu zuten Galtzaundi Euskara taldearen eratze akta, Tolosaldeko euskaltzaleak batu eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko asmoz. Bide eta asmo berdinekin jarraitzen dute gaur egun. Baina gaur ez gara egungo egoerari begira jarriko. Ez hainbeste behintzat 1980 ura nolakoa zen, eta Galtzaundi eratzera zerk eraman duen aztertuko dugu, Eister.
Esan dugun bezala galtzaundi Euskara taldea, Tolosaldeko Euskara taldea da, 1990ean, abenduan sortu zena, beraz, 30 urte bete berri ditu. Eta zeintzuk izan ziren sorreran ezarritako helburuak, ze gaur egun bizirik diraute. Tolosaldeko euskaltzalde guztiak batzea. Norberak bere inguruan euskararen erabilpenaren alde egin ditzakeen lanak bateratzea eta bideratzea. Tolosaldean euskararen normalizazioan lekuan leku dauden euskaltzaleen bidez gizarteko alor guztietara edatzea. Tolosaldeko bizitza sozial eta kulturala euskalduntzea. Euskarazko kultur jardueran eragin, lagundu eta sortaraztea. Horretarako hainbat kultur eta normalizazio ekimen antolatu izan ditu Galtzaundi Euskara taldeak urtetan zehar eta antolatzen du. Hainbat soziolingüistiko ere bildu dira azken urtetan eskualdean 80 euskaraz bizitzeko gaitasuna dagoela esaten duena, adibidez. Baina datu guztioetan murgildu gabe izango dugulako elkarteko gaur egungo kideekin datu horiek inoiz aztertzeko aukera eta beste Euskal Herriko Euskara elkartekin mantentzen duten sare eta informazio elkartruke eta lan sinergia guzti horiek aztertzeko, baina gaur gurekin ditugu Galtzaundiren sortzaile izan ziren bi kide aipatu ditugu akta horretan, dagoeneko 30 urte eta egun batzuk dituen alta horretan, Silvia Mateo eta Isitxo Larrañaga etorri dira gurera, bioi, ongi etorri, arratsaldeon, bigarren kafean zadete. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Memoria freskatu alduzu, 30 urte. Bai. Bueno, bihatzeko, Galtzaundi, inauterietako pertsonaia xelebrea, Ramos Azkarateren eskutik gurera oso ezagun egintzena, hasieratik heldu zenioten oso tolosarra zen, oso alaia zen, oso festa giroan zegoen, baina euskalduntasunaren bazegoen zerbaiti ez, nondik atera zen Galtzaundi edo zergatik, edo ez zuen inauterietako pertsonaiarekin zer ikusirik? Lehen egon geha komentatzen eta egia da, ez geha gogoratzen beste aukerak zintzu ziren. Izango ziren. Baina bai gogatzen gehan da, pixkat, eztabaida egon zala, zekao, Galtzaundi iruditzen zitzaigun, pertsonai euskaldun bat, zuk esan desun bezala, alaia, nik uste angeunden guztiok nahiko gazte ginela, inautek izaleak ere, eta horre hon zan eztabaida, Galtzaundia aukeratzen bagenun, ezotesan izango pixkatez, bakatxondeorako gehiago, ez? Zerbait serio baino. Eta, eztabaidaren ondoren, erabaki izala, nolabait islatzen zula guk nahi genuen, eta beste aukerak ez gehianago batzen entzuzien, batzartu genitun. Bai, nahiko neutroa zan, ez? Garaia nahiko celebra zan, celebre edo nahiko nasia ez? Indarkeria zela, eta orduan, ez da, alderdi politiko euskaldunak, ez zauden oso batuta, naiz eta euskaran alden zea bat zen. Orduan, saiatu ginean izen neutro bat eta denok onartuko zuten izen bat ez, da, aipatu dugun bezala, Galtzaundi betetzezun, euskararikiko bazun, zeo zer, alaitasuna eta tolosar bezala, baina auteri zalek denokea alderdi guzietako, eta orduan, garaia aita pasa behar. Euskara bultzatzeko intentzioz, aipatu ditugu hainbat eta hainbat arrazoi, pentsa euskara momentu honetan non dagoen streaming bitartez, gu bagaude, Twitchen, Periscopen, Facebooken, YouTubeen eta beste hainbat plataformetan. Eta nunez. Mira, esan dituzu zenbat tokitan gauden, eta bapaten izan norbait zertzen zarata hori, egire flipatu dut. Baina, eta kontatzen ari nintzen, bapatean, Twitchen entzulenen bat bagenuen, ez dakigun nongoa den, galdetu duena ingelesez, hau, errusiar kate bat alda, eta Twitchen, beste norbaitek, suspekainek, erantzun dio, this is a bus channel, hau euskal kanal bada. Tira, nazioartean ere ezagunago bagara, duela 30 urte baino ziurrenik, baina guk, naiz eta maiten eta bio jaiotakoak baginen, nekez oroi dezakegu edo nekez imagina dezakegu nolakoa zen 1980 urte hori, Silvia. Nondik, aipatu diguzu izenak ze ordezkatu nahi zuen, baina nondik sortu zen eta zergatik horrelako euskara elkarte bat osatzeko beharra edo ideia edo bultzadori. Nik kontatuko dizu gogoratzen naizena, eta pixkat egun hauetan, unea etorri baino lehen, hainbat zenderekin partekatu etena, pixkat memoria freskatzeko.
Kontua da, bueno, nik daukaten lehenengo oroitzapena da, garai hartan udaletxeko teknikaria, euskara teknikaria zanak, gonbidatu nindula bilera batea, beste batzuei bezala, ez? Hortarako, beste batzuk lehenago, beste hainbat lan egina euskaten, ez? Ematen duenez, 70. hamarkadatik aurrera, ez dakit oso ondo urtea, existitzen zen Tolosaldea berreuskalduntzeko elkarte bat, eta elkarte horretako bikide 80. hamarkadan jusien udaletxea. Nik uste pisu handia zeukaten bikide, ez? Bat zinegotzi bezala eta bestea euskara teknikari bezala. Gasortan, Kika Monarriz eta Inazio Agirre. Zer gertatu zen, udaletxean osatzen ari ziren orduan euskara batzordeak, hemenka, herri guztietan, eta hauek area jutean nolabait elkarte hori nahiko hankan motz gelditu zala, ez? Eta ikusten udaletik gauzko egizkela, euskararen alde, baina herrigintzatik, beste herrigintza ere aproposagoa zala beste gauza batzuk egiteko, ez? Jendearen gana ailegatzeko. Zardun, han sortu zen, nolabait, zenbait jenderen artean, ideia hori, ez? Berriz, 80. hamarkadan, herrigintzari heltzeko asmoa edo. Orduan, bilera bat egin genuen, nik ezakit izitxo zego batukoan, baina nire guatzen da onginela kulturretxea bilera batea, han azaldu ziguten pixka bat asmoak, helburuak, eta hola, ez? Eta hortik aurrera ia, heldu ginen. Hortik erronka hartu, eta urrengo bilera ja eroetxean ingen du. Hoize. Eta indik aurrea ja, eroetxe elkartean egiten duen, eta ikustezan euskara behartzuela nolabait aldizkari bat, aldizkaria zan aurreneko pauso hura, etzeolako euskarazko aldizkaririk, eta herri behetik hasi gertzala, ez? Eta orduan, horre, ekin genion, ez? Hasierako ekitaldi hori izan zen, aldizkari aurrea eta etzea. Eta, karo, etzeon egoerakin, etzeon joteik udaletxera diru eske. Orduan, aurrena erabaki gendu. Guazen hasieratik demostratzea hau egitea daola eta euskaran alde bakarri daola, eta guazen ustea politika histori guzik, eta guazen indartzea euskara, eta guazen hori egitea, ez? Eta azkenen, urtean poderioz, lortu dugu, hola izatea, ez? Handik urte gutxi da, lortu gendun, subentzio, baina hasieran ez geneukan ez dirurik, eta ez zertxore, eta hor asmatu inbertzan nundik atera subentzioa, nundik atera dirua, eta nahiko lan egoko genitxun, baina, jendeak erantzun hona emantzun, hasieratik eta idea, herrian bertan sartu zen, eta aurrea eta da, eta ikusi. 30 urte eta gero hemen gaudena kontatzen. Hor bazegoen erronkatik eta bazegoen abantaiatik, ez? Oso gizarte zibiletik, oso euskarren alde lan egin zuen jende talde batetik, akaso horregatik segituan murgildu zen elkartea, herrian eta herritik sortutakoa zelako, eta horre izango zen erronka, isitxok aipatzen du Silvia, ekonomikoki nola bideratu, baimenak eta gauzak nola egin, baina bestetik bazegoen energia oso garroi bat, ez? Euskarren alde lan egin nahi zuen jende multzo batena, ez? Nik uste, aipatu behar da, euskera eta euskal kultura izan zala, eta hori, aipatzen zan, ez? Hau, gehiago dugu, euskara sustatzeko, baina euskal kultura ere bai. Eta oso autokonstiente bat izan zan ere, zuzendaritza batzorden gu egotea adibidez, eta ez beste batzuk, edo zan ere, adibidez, ni goain pentsatzen, goain dela 30 urte, egin zan autokonstiente bat, 2 neska jartzeko zuzendaritzan. Eta ez geunden beste neska, talde hartan, baina bat izan zan Asunaier bezana, eta gero ni idazkari bezala. Horra ibiz autokonstiente bat izan zan, eta beste bat izan zan ere, nolabait, nolabait konnotazio politikorik zeukan jendea, eta alik eta sektore gehienena aigatzeko, ez? Eta, lehenengo erronketako bat izan zen hori. Nolabait, onartu izatea taldea, ikusi zezaten zertarako zan, baina bakarrik horretarako, hau da, euskara eta euskal kultura, eta horren inguruan, hasi ginen, sail desberdinak osatzen.
Hor ere bazegoen, ez, genero ikuspegitik aipatzen duzun hori, akaso garai hartako alderdi politikoen polarizaziotik ategon nahi bai, baina politika bazegoen, alege gizartea eraldatzeko gogoa bazegoen, eta emakumezkoek hor behartzuten garrantzia hori ere hor zegoen, ez da kasualitatea, Eroetxe elkartean bildu zineten, ez dakite Eroetxe elkartea bezalako elkarte asko izangote diren sorreratik ere emakumeak elkarte astronomikoak, emakumezkoak zuzendaritzan, euren sortze prozesuan izan dituztenak. Beraz, hor bazegoen alderdi politikoetatik ekaso ez, baina politikatik bai ez, gizarte eragilaiek bazenuten pixu bat eta gauzak nolabait eraldatzeko kontzientzia garbi bat, ez? Obiontzako. Partidismoa ez, baina politika beti ere hori bada, ez? Bai, egia da ni goren, ordun ez ginen kostiente, ni beintzaten nintzen kostiente, ni 26 urte nitun. Eta nolabait ere, Euskaldun giroan ere orduntxe sartua. Bai, ni pentsatzen dut inkonstiente, barrun sartuta geneukala hori, eta nahi gabeko gauz bat izan zela. Ez genuen pentsatu, lehendakarian eska izan berdu ez, alata ezan, eta gaine gendun lehendakari onena, tazan, asun, olakoik alazan gainea, eta biruzaina izan zen onena, eta denok inean izuarezko talde bat, ez? Eta bai, egia zen, barrun geneukala hoi ez pentsatako bat, ez? Hor, abia puntuan izan ziren, segituan hainbat eta hainbat ekimen kulturarekin lotutakoak, musikarekin lotutakoak, hor martxa handi egitasmoa eta bestelakoak. Handi bi urtea uste dut, ez dakit, baina uste dela 92an izan zela aurreneko martxa handi. Eta, horre, bai musika, euskaldun musika egiten zuten talde bildu, hortik aparte gazteare nolabait hurbildu eta gaztek ematen duen indarra hori ere, galtzaundiri zehatu ez, indartu itezu ez. Eta hor izuarezko lan izan zen, talde pilo bat izan ginen, eta oso lan politia izan zen. Oso lan politia, hortik aparte kontzertu oso borobilak eukegen ditun, punta-puntako taldeak, ferialen, hoi dena diruatatzeko zen, martxa hundi izan, herriko taldei, euskaraz egiten zuten taldei, garrantzitsua ematea, euskaraz egiten zuten talde horiei, eta gero ja horre egin genituen kontzertu horiei baizala, diruatatzeko, eta oso kontzertu potentek izan ziren. Lehen edizioaren 1982ko, ondo esan duzu martxa hunditik marrumaren kantu hau? Pentsatu, bi urtetan ze aldaketa ontzen herrian, hau dena grabatu zala eskola biotan. Nik hori kasi nun. Eskola biotan, baino garaiaitan. Nik bai. Baino ez konparatu. Bueno, garaiaitan, 82an ni 38an iritzen zen. Modernizatu zen dena, eta... Pentsatu euskarak talde guzi horiek han bueltak asteburu baten grabatzen, da ze aldaketa. Galtzaunditik gertuago edo urrutiago, baina hor jarraitu duzue, euskaltzale, esan daiteke bien artean, ez dakit kultura, artea, irakaskuntza, hezkuntza, denetarik ez, aritu zaretela, baina beti euskeratik gertu. Azkeneko hilabetetan Galtzaundik atera zuen, eta Euskal Herri osoan, Tolosa aldea bera arnasgune edo euskararen erabilerarako gune garrantzitsua zelako, datuak ere garrantzitsuak izan ziren. 30 urte beranduago lehenengo aldiz Tolosako herriak berak lortu zuen 50%ko langa hori gainditzea. Datuek erakutsi dute eginako lanak eta orduan sortutako ark zentzua bazuela. Baina zuek esaten nuena, baterik edo bestetik jarraitu duzu euskararekin lotuta.
orduan sortu zenuten, baina borroka horri ez dioz atxedenik eman inoiz, ze pentsatzen dut egokituko zitzaizuela, ez da bai hezkuntzaldetik, bai eguneroko bizitzan, euskararen aldeko borroka hortan, badan batzu urte batzuk, tinko mantentzea, ez? Hori ez da aldatu. Ez, nik uste hortan gainera, bueno, pues, gaude eta egongo gea, ez? Eta hori aipatzen dezuela, egia da, nik galtzaundiko garaiak aukeratzen ditut oso irakaspen handia izan zanetzako. Ze ni orduntxe, bueno, 5 urte lehenago batean nintzen euskaltegikin, esan 90 piko urtekin euskaldun nintzen, eta batean izan zanez, euskaltzale giro bat, jende guztia, baina kriston ilusioekin, kriston gogokin, bakoitzak alzuena emateko prest, bakoitzak, batek musika, bestea idatzi, bestea, bakoitzak alzuena egiteko prestutasun horrek ez, kriston injekzioa esan guretzako ez. Eta asko ikasi genuen, nik gogoratzen ditut garai horiek, eskola handi bat desala. Eta egia da, horren ondoren beti gelditzen zaizu zerbait, edo nahi bintzat ala izan da, ez? Eta gero, ni hizkuntzan murgildu naiz, eta hizkuntza euskararekin oso lotuta nago, baina bai garaiaiek asko utzi zutela, nigan. Izaten da mugarri bat, ez, gizabanakoaren bizitzan, edo mugarri batzuk, eta orduan galtzondirien sorrera ura, 26 urteko Silvia Mateorengan izan zen mugarri horietako bat, ez da? Bai, dudik gabe, bai. Zuk izitxo 26 baino gehiago zenitun, asko ere ez, ezkara... Batzu. Hombre, eta matematiketan ezkara xiko, ez da? Ez, baina, oso, suerte auki gendun, izugarrezko talde egin gendun, eta Silviak esaten duen zela, izan zen, urrengo bilera izango zen gogokin, eta, aurrera pauso zauden, eta jakiteko, izugarria izan zen, benetan. Baina, ez da pasatzen gaur egun eskerrigintzatik, ez? Hori jaio, osatu, eta horrela egin izan, eta zorteaz ari zarete. Zorteaz baino baita ere, ez dakit nahi hori, ez? Gogo hori eta behar hori ikusi zenutela eta batez ere sentitu zenutela. Ez dakit gaur egun, egia da gauza asko egiten ditugula, herramienta berriak ditugu, baina herrigintzatik zuek erreferente zerate zentzu honetan, ez? Eta horregatik baita, zoriontzeko nahi zintuztegun hemen, baina baita beste batzuek ere, pentsarazteko ere, pentsarazten jartzeko. Herrigintzak gaur egun zuek uste duzu oraindik horrelako sutsua dela, edo agian lehenago beste ikutsu bat zeuken, erromantikoagoa, alegia, ez dakit. Desberdina, bakoitza bere garaian. Gu urgo zer geneuzkan, uste diferentea dela, ez? Bai, gaur egun egin ikustez badagoela, ez? Egia da, gehiun denean, beste aukera, ez dakit, sartu ginen hor, eta dana egin behar genuen. Dana egin behar zan, bolondrez moduan, ez? Eta egia esan, zaki nola, baina elkartzen ginen jendea. Eta behar genuen argazkilari bat, eta bagenuen. Behar genuen zaki zer bat, eta bagenuen. Eta denon artean, lortzen genitun gauzak. Bilera bukatu, eta urrengo bilera datorra esten alako orduan, alako honetan, ordu arte zen duen. Benetan? Gero bezperan WhatsAppa gogorazteko. Eta gauza bitxi bat, guatzezea, leheno komentatu dugu, baina, guain tolosaldea asko itxaitzen da, tolosaldea ez, gara jartan, gehiago, hasi ginean Tolosa bezala, eta oso hor daukagu zea bat kontazazu. Oso bitxia da. Irutzen zaitzea bat atzo pixka bidatzen nola aspaldiko, lehenengo aldizkari horietan, eta bigarren aldean, bigarren edo hirugarren negotzen, esaten genuen, Galtzaundi euskera taldeak, ala nola aldizkariak, Tolosarako ez, baina Tolosaldeko guztirako izan nahi eta behar du. Aldizkariari dagokionez, erredakzioak saiatzen ginelako. Oso Tolosarra ari zaigu ateratzen. Hau da, hola esan da, oso etxekoa. Oso Tolosarra ateratzen ari zaigu. Eta, horrelako bitxikeria badauzkagu. Aldizkari batzutan esaten zuen. Joen, irakurtze duzu. Jartzen genuen horrela. Guri ere saioa Tolosa xamar geratzen ari zaigu. Gaur bereziki bai. Gaur bai. Merezi du Tolosak, Segituan gogoratuko dizuegu nola duzuen atortxu rockerako zuen sarrera lortzeko aukera. Bertan ez da proaktibatzen izan, ez? Zoritxarrez.
Isitxo Larrañaga eta Silvia Mateori eskerrak eman bartizkigu, gaur gurera hurbiltzeagatik, 30 urte atzera egin eta euren oroitzapenetan Galtzaundi Euskara Elkartearen sorrera ura nolakoa izan zen gogoratzeko, hartuko dugu besteren batean tartea. Gaur egun elkartean ari direnekin, gaur egun erronketa hitz egiteko ziur aldatu direlako, baina azken finean batu ere ordukoak eta oraingoak gauza berak batzen gaitu. Euskara bultzatzeak. Beraz, eskerrik asko dagokizunagatik, Silvia eta Isitxo, baita gurera etortzeagatik, eta segi fuerte Euskararen alde lanean. Mila esker. Mila esker zoi ere. Plazer bat. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zentzurik ez duen arren, zure itzalari koloreak faltan botatzen. Hasi naiz 12 aldera gauero, unetxo batez, gauzak aldatzen eta hemen. Itzurunen eguzki aukitzeko gai ginen. Agian zu ere oroituko zara noizean behin. Aldrebe xamarra naiz batzutan, oraindik. Urduri jartzen naiz begitara zuzen, begiratzean, egia esan, espaldian, bare dago dena, urteak pasa diren arren, betirako da, bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu, gure izarrak, bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu. Ze ondo gauden, esan zenun goizalde baten, presari gabe bizi ginen, udara luze hartan. Gozatzen, zurekin bizia gozatzen, zora meraino maitatzen, ere gutxi zenidan. Rebe xamarra naiz batzutan, oraindik, duri jartzen naiz begitara zuzen, begiratzean, egia esan, espaldian, bare dago dena, urteak pasa diren arren, betirako da. Betirako etzen izan, zu, Juri? Ni behintzat politi izan zen? Mesedez, Politi izan zen? Ez. Ez? Bulego ere gurera dator? Bai? Datorren asteazkenean? Aurten? Urtarriaz, abenduaren 30-ean. Bero, aurtengo atortxurrok berezi hortarako aipatu dugu sarrerak ditugula zozketatzeko, eta mezu gehiagoa ditugu, Juri? Idatzi digute esateko, aizue. Bigarren kafean esan dezue atortxurroken asko ligatzen dela, orduan sarre bat nahi de. Eski horrek, mezu horrek merezi du, baina nola ligatuko dezu etxetik. Ostras, hau planteatu behar dugu. Pentsatu behar dugu nola egin daiteken? Noski, zegoai garen komentatzen atortxurroken, jendeak asko ligatzen dela, baina aurten etxetik da, eta online da, streaming bitartez. Orduan, hemen pentsatu behar dugu. Bale, guk sarrerak zozkatzaitegu eta gero zer? Akaso... Hemen ligoteoa nola? Akaso Kaixo Maitiarekin elkarlan egin bartuten? Buah, ona da, Emango dio vuelta bat. Bueno, bakarrik bazaude, begiratu gora. Aukeratu nahi duzuna, Marcos Esteban, aukeratu nahi duzuna. Segituan izango dugu gurekin Marcos Esteban, Pini, gure politikantuz tarteko izarretako bat, eta kantutzarra ekarri du, letrare badaukagu guk berarekin, zertxo bai kantatzeko, gero esango diguzu Marcos nun kanta dezakegunetan unez. Badago ez jorik zurekin elkar banatzeko edo nola egingo dugu? Bueno, kantatu dezakezue nahi dezuen tokian. Gune askea da, ez? Ze jatorra. Bueno, batortxurro gehitu behar dugu, behar esan dugu no zareten bost harrera hoien idazleak,
Instagramen badugu hortxe kutsatxoa gure storitan zuen mezua botatzeko, baita WhatsApp bitartez. Naiz irratiaren telefonoan 644-299-994 telefono zenbakira, bota zuen WhatsAppa, kontatu nola biziko duzuen aurtengo atortxurrok Naiz irratiko sarrera horri esker. Nola ligatuko duzuen, nola egingo duzuen, batematek esan digu Goiuri. Ez, esan nahi nun, guain jarri dugula berriz kutsatxoa, zer badakizue storisak 24 ordu irauten duta, orduako kutsatxo berria, baino atzoko kutsatxoko erantzunak gordeta daude. Orduan, venga, bete kutsa berri hau. Bete. Kutsa. Nola biziko duzuen aurtengoa, edo bidali elkartasun mezu bat, eta audioz baldin bada, asko zobe, eta jaialdiak hortxe izango ditu hainbat eta hainbat artista, oraintxe entzun dugun bulego besteak beste, izango da, bulego taldeko Tomas Lizarazu, Nerea Urbizurekin, Claudia Rodríguezekin, Xabi Solanorekin, Francis Diezekin, eta beste askorekin, Maria Antunez, Josu Erbiti, Joseba San Sebastian, eta Gorka Pastor musikarie, egotarako egin duten, prestatu dituzten, hainbat talde honen abestien eguneratze horietan, eta hortxe izango dira kantuan, hainbat eta hainbat abeslari. Edizio berezia, eta edizio berezi hortan gozatzeko aukera, Naiz irratiaren eskutik bota bazuen mezuak, eta guk mezuekin zer egingo dugu? Zozketa, baina akaso ligatzeri buruzko mezuri bidalduan ere bitxarteltxo mamarizkio guduzu. Ez ez entzun zen mezu. Errepikatu, Goiuri, errepikatu. Bueno, baidatzi dugu, entzule batek esateko, aizu, bigarren kafean entzun dut atortxurroken asko ligatzen dela, orduan, bai, nik nahi dut sarrera bat. Oso, ondo, hori da aktitudea. Horregatik esaten hona, kaso bitxarteltxo merezi ditula, ez? Bai, igual, bai, begira. A ber, ez, baina guk esan dugu, hoi pixkatongo da. Nik ezin dut parte hartu. Baino... Ez ezin duzu. Entzun duzu, autobusa pasatzen. Bai, ate itxi barra. Ate itxiko dugu, badakizu, COVID-a dela eta espazioak ventilatu behar dira, hortxo dugu Marcos Esteban kartzelaren bestaldean, metakrilatoren bestaldean izkutuan, pasako da. Hau guztia, pasako da. Ez dakigu noiz, bitartean, etxetik eta esnei bitartez ligatzea gokituko zaizu. Ez dago besterik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nik hartuko nuke bigarren kafea. Kaso saioa bukatzerako hartuko dut. Egira, deskafinatu eia ordu hau ja badakizu, bai, ordu hontan. Gainera, Iliko Joaquin, Ili, kafeak, ez daukagula kafeinadun kafea? Deskafinatu bakarrik geratzen zaigu? Bueno, gure osasunagatik begiratzen duelako, akaso? Igual, bera, despiratzen mazea igual ikusiko gaitu. Desango, hau edauke telekiakin. Gehiago ez, gehiago ziegu. Marcos Estebanek gaur bia bestidak hartza. Bat proposamen musikal modura, kaleratu berria fresko-freskoa, eta benetan zu gustoko duzun edo gu baina askoz gehiago ezagutzen duzun estilo batentik gertu. Bueno, atzo, reggae, soul, hip-hop giroan izan ginen, Revolutionary Brotherseko nahi izan genuen gurekin hemen, eta gaur, ez dakit trap giroan edo ezkarren murgilduko segituan? Bueno, nik jaso dut, zea besti bat. Eta, bueno, asko miresten duten laun batek egindakoa da, eta orduan, bueno, bidali egin dut, banatu egin dut. Eta jasotzaien artean, gu ginen. Galdera bat daukat. Sorte du nagu. Zer da zehazki trap? Bai, ez, bueno, badakit, zerbait nahiko komplexua izango da, baina gutxi gora bera jendeak jakin dezan, egongo dira asko badakienak, baina beste batzuk ni bezala pitxin bat despistatuta daudenak. Esango izut, galtzen naizela pixkat estilo hortan, ez da asko jorratu deten estiloa, bueno, hip-hopetik datorren estilo bat da, beste, bueno, baseak beste ritmika edo beste utxune eta dauzkanak, eta egia esan ez dut asko jarraitu, ez dut aspaldi ez dut hip-hop musika asko entzuten, geratu nintzen hor pixka zaharkitua. Zure nerabe zaroan hip-hopero utxe izan zara, edo, bueno, bintzat musika estilo hori asko entzun duzu, musika beltzera ikaragarri jaso zuen, Marcos Estebanek horrela kantatzen du gero, beltzate bezala. Eta gestoak, eta... Bai, eta izan dut, bueno, geroago pixkat erreferentziarik ez nuen hartu nahi, eta orduan ez dut hainbeste jarraitu, baina bai, trapan entzun dudanetik, nik uste
abesti hau edo bai izan litekeela Euskal Herriko trapa definitu dezaken edo aitzindarietako bat edo behintzat netzako ja pixka beste mugarri bat jartzen du, Bai, netzako izan liteke. Nik lagunduko diot pixkat Markosi, nire nahi zaritu, baina trapak esango nuke baduela raparekin eta hip-hoparekin bersoaren metrikari dagokionez askatasun gehiago edo behintzat ardura gutxiago metrikan, eta gero badago oinarri ritmikoetan, bai sintetizadoren presentzia eta hi-hat edo Charlesaren hor erreferentzia markan badago zerbait oso traparena dena eta beste antzeko edo anai arreba dituen estilotan hain presente ez dagoena ere, ez? Bai, azkenen nik uste baseak definitzen dula gero kantatzeko modua ere, baina baseak asko definitzen trapak. Baloreia txikitasutik. Eta entzuten ari garen hau, Odei, ez dakit gurutzatu hori nola oska ezakegun, baina Odei Barroso dugu, ez? Odei Barroso, bai. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira, ni errateko pres naiz. Terapia lana aurkeztu berri du eta egia da, bai bideoa eta bai kantua bera ere kantu txarrak direla, Jaten ematen ez diran jakia, hitzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia, zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet ere terapia. Bum. Bum. Aurkitu, aurkitu, eta entzun ordenako hemen bazuen garrantzia. Eta esan behar dugu, Odei Barroso bertsolaria ere badela, eta ze ona bi estilo hain desberdinetan hain ondoio, ibiltzea. Bai. Galdetu egin beharko diogu akaso? Etorri egin beharko da. Akustikoa egin beharko dugu hemen. Bueno, akustikoa, ez da akustiko izango. Ya está, guplanak egiten, pimpan. Bueno, akaso aste arte bat. Eta zenko dugu. Nik emango diot bazkaltzen. Eta gero jetxiko. Eta guk afaltzen. Bueno, Marcos Estebanek gaur etzigun, Odei Barrosoren kantu hau erakutsi behar, baina kasualidadea arratsaldean helarazi, eta esan dugu, hau kantutzara, atera berria, freskoa, ederra, entzun egin beharko dugu. Eta noski entzun behar duguna da, Marcos Esteban berak prestatu dugu kantua. Gauzak diren bezala, ez duguna inora zerretzea. Nik Marcosi proposatu nion. A ber, Pini, gure estudian badauka horrelako rol jokaera bat. Ez dugulako irudikatzen dugun moduan sakonki horrela sinisten. Goiuri ikaragarri egu berrizale amorratu da, eta nik ikaragarri gorratu ditut egu berriak eta Grinch bat naiz. Eta ni bien asketa bat naiz. Segunduaren arabera. Baina, eri guztia esan da, uste dut, ez bat eta ez beste ez gaudela hain muturretan. Gustatzen zaigu, elkarri mokoka ibiltzea eta hor gauzak mugara ematea. Horren, esan nion goi Marcosi. Prestatzen ezake kantu bat politikantuzetik, pixkat Gabon zaletasuna eta Gabon gorrotori kontra jartzen dituena, eta bi aldetatik. Zudut kantuak gorrotik bakarrik bela, Marcos Esteban baidenako benetazko Grinch bat. Marcos! Izan liteke. Izatez bada. Bueno, ez gorroto, baina egia esan... Maike ez da. Baina, gauza esan goizet. Ateo konfesatu bat naiz, orduan, bueno... Nire bai, baina gabona... Orduan... Nik Salvadorrek esan zuen bezala, badakizu Salvadorrek bere heriotzaren aurreko astean zer esan zuen, juntzaitzaion, arkume erostera, beste gertuko herri bateko, ez dakit banka edo aldudeko bat, eta Salvador omenaldi ederra duzu, larun batean esan bai, nahi nuke pastia balitz. Gabonekin niri horixe pasatzen zait. Nahi nukela pasata baleude. Baina pasabitartean basaiatzen nahi zaldan. Nina ez pentsatzen deten oitakoa. Zein aitzaki daola, ospatzeko ongi etorria izan dira. Oida. Beraz igualtzaet. Ze eufemistikoa garatu zaizun, txurruterako aitzakia. Bueno, izan daiteke. Hemen Euskal Herrian ere, kriston, ez? Kriston ardoak ditugulako ere bai. Nik aitzaki handirik ez dut behar, orduan... Taberna baten lan egiten dut, eta orduan, Ostatua ondo? Alkizako ostatua ondo doa? Ondo doa. Bai, hor gaude, gure martxan beti berrasmatzen eta gauzak egiten. Beste gunean
Goiuri berriro jan egin zuen Bai, nire bokadilloaren beste bertsio bat. Beste bertsio bat. Karo, eske, bokadillo askatzeten bakoitzen, bertsio ezberdina da orduan jun berdet, erabat. Ba, bueno, jendea jakin dezala, egun hauetan, alkizati pasatzeko eta ostatura joateko. Ondo kaldera edo. Eta pino tarteko esatzeko. Pino tarteko. Eta brownia. Eta koketak. Eta, nahikoa deu. Bueno, Gabonetako kantamen dido, ez? Lasi. Ondo iritsia basea. Hau da, ez da? Hori da. Horreko batean... Oso Gabonetakoa sonatzen. Oso ondo pasadet Gabonetako basea bilatzen. Egia esan, hor denetik dago. Ondo pasatzen. Gabonetako rap espiritua hor dago, ere. Bueno, egingo duguna da Marcos Estebani reverb bizkatxo bat jarriko diogu. Hautsa pixkat iluna dakat gaur. Hori guzta ez dait. Hola ondo? Gabonetako guzta ez dait hautsa pixkat hautsia dukitza. Hori da. Nik grabeak gozo-gozo moztu izkizut, gozo-gozo zeniterako piztuta, baina jarri zutik hartu mikroa eskutan. Jertxia eta denak enduko. Kendu. Venga, festa. Eurre. Momentu honetan, Marcos Esteban jertxiak entzen ari da eta haren gorputza ikusteko aukera dugu. Bere kamisetak tono tostatuak dakartza, mostaza, okrea, badu berdeetarako joera eta galtzekin bereziki ondo lotutakoa. Erosinun maniki oso erman zebete. Erosinun irratira etortzeko, bestela normalian txandalen ibiltzen naiz, egun guztia. Uniforme irratira etortzeko, esan barra daukagu gogorarazi ikusten ez gaituen entzat, batzuk ere ikusten gaituztela, bestela esango do, baino zertarako irratirako, erropa eusi? Bai, nire beste sukaldera esan zidan, jatetxe bat eramate ez dutan, noiz bai asko zera hasten pertsona normal bat bezala, edo negozio bat bazenuke bezala. Bueno, ondo. Txandal zikina noiz bai kentzen dut, Tolosara geisteko edo merkatura geisteko, elegante jartzen naiz. Pinik sukaldari jantziarekin irabazten du. Bai, Bai, badu... Izan liteke. Badu zerbait, niri behintzat gustatzen zai. Sukaldean irabazten dut, gero pertsonan... Home, sukaldean irabazten duzu ikaragarri. Pinik ateratzen dizu. Nik lehene baldi ezagutu nuenean jarri zidan, ez dakize bat egun hor maridatzen edo nahasten izan zuen asiar jatorriko salda bat, ez dakize... Bueno, flipatu nun. Itzuli geha horrekin, Bai? Bai. Izintzan platero zuan, ez gogoratzen, nik badut gogoan, oinarria saltza zintzan. Claro, nik ere ez dut gogoratzen. Nik zein janun, egun hartan pini horti juntzan. Baina, bai, badugu salda bat hor txampiñoiekin eta sitakekin eginda. Izaten dugula, 20 orduz zuan, eta gero hori orain erabiltzen dugu fondo bat bezala egiteko plater bat alkatxofa konfitatuakin, patata eta boniato pastel batekin, eta arrautza temperatura bajo. Hortik zebi. Zuentzako normala da, baina ikustea pertsona bat, oraintxe bertan abestera doana, eta esaten ez begira menua esango dizu. Batean menue bota eta oraintxe berda ikusiko zuen, nola eraldatzen den, eta gizon beltz baten itxura hartzen duen, eta flipa bingo zuen. Flipatu, baina flipatu gustora gainera, hemen dugu oinarria. Familia edar bat deituko diogu. Edo bazuen izen bururik. Oso ondo, niri guztez zait. Familia eder bat. Ideia hori guztez zait. Familia eder bat, kasi postalekoa, umeak jolasean, irrian eta dantzan, amar elkartu gara, ospatzeko gabon gaua, maian ez da ezer falta,
Gu bai gara zorionekoak, eta arbola baten azpian dauden gure ilusio denak. Dira diruz erositako maitasunaren eredu bat. Ara zer garen gu, mundu ilun ontan bizi garen esklabu. Inor ez da sistema honeta salbu. Dena ilusioa da, ez errez gara gu. Bizi zorion txutaz galdetu, zer izan litekez bazina mundu honetan kaio eta zendu. Nor zinak ezu, oial puska baten bilduta, kalean lo egin bazenu. Nor zinak ezu, familia eder bat, kasi postalekoa. Umeak jolasean, irrian eta dantzan. Amar elkartu gara, ospatzeko gabon gaua. Baian ez da ezer falta, gu bai gara zorionekoa. Netan ator beste behin basiaren gainean, egunero bezala jarraituko duk nik lanean. Badira mila izte historio nire burun barrena, bakardadeari aurre egiteko egun latzetan. Familian ez dut ezagutu zoriontasuna, loak ez dit laguntzen ditut min gehiegi zainetan. Aspaldian bezala burua bueltaka gauean, esaidazu zer egingo duzun zu gabon hauetan. Zu errepikatzen dugu estribilloa dena batea. Venga, guazen, kantatu nahi dugula. Familia eder bat, jasi postalekoa. Umeak jolasean, irrian eta dantzan. Amar elkartu gara, ospatzeko gabon gaua. Maian ez da ezer falta, gu bai zara zorionekoa. Gaur iluntzen naute pixkat, ez? Tu matxa, hau da kantu zarra. Kantu zarra. Hau da gure gabonetako kanta. Bilatzen ari ginen, gure gabonetako kanta, eta hemen dugu. Goiuri ezagit asko gustatuko zaion gabon kanta bezala, baina... Baina pitiklin hori atzen dira fondoan, eta berarentzako hori nahikoa da, zeri egu berriko magia. Honekin, Goiuri, hau da kantua, Goiuri. Hau da. Zu ez kontutan izan zer dijon gainean. Aizu, baina gainen joan ere gustatu zaite, eh? Bueno. Ez que ez du pixka punkarraztea. Bai, den denak ea pixka punki. Ba, gure gabon kanta gustokoena hau da, baina bigarren gustokoena ere badu. Eta... Jamie Cullum, Hang Your Lights. Ba, bai, hori da gure bigarren kanturik gustokoena. Entzun duzu zerako sistan? Kumen gabon da? Izan leik, ez dakit. Oso ederra da. Oso gure arroiokoa. Ba, gu kantuan amaituko dugu, Marcos Estebanekin horrein badaukagu zeregin saioa bukatzen denean, baina dena ez dizu kontatuko! Keep the golden songs alive with an old church choir, and you can hang your lights on me. Love, love, love under frosty skies, arm in arm in the snow. There's a twinkle in your eye, 'cause when you know, and you can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights, hang your lights, hang your lights, hang your lights. You can hang your lights on me. Put yourself at the top of my dream, and you can hang your lights on me.
Akaso Gabonetako banda bat egin dezakegu? A ver, gero kontatu duzu. Gabonetako kontzertua. Zertan etorri zara ba. Ostatuan. Shut the curtain and the door. I want to love and not you more. You can hang your lights on me. Inigo, letra irakurtzen naizea? Ez ikasi net. Lights on me. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights on me. Put yourself at the top of my dream. And you can hang your lights on me. Eta guk giro hontan agurtu beharko dugu gaurko asteartea 118. bigarren kafea abenduaren 22. Egunera tal duzu. Bai, justo zortzia tapatzen naizea baina lasai. Nola? Ez zuten zuten. Ba, Maitena, sadin zatorren asteartera arte. Ai, zorionez bai. Egu berriarekin izango gara dagoeneko. Bai, arrazoi. Argi berriarekin, argia luzatzen ariko da. Ondo datorkigu. Naiz eta gaur bereziki argi gehiago izan dugun, Goiuri ez eiza bihar arte. Bihar Rafa Rueda dator, eta kanpotiarrak datoz. Eta doinuetatik aratago podcasta. Eta hor nunbait artean Gabonetako kanta bat jarri barko jazu. Eta tortxurrokerako 5 zozketa, 5 sarrera ditugu zozketatzeko. Beraz, adi egon, arratsaleko 4:00 aurrera, izango gara, hemen bigarren kafean, Marcos Esteban Pini, mila esker, badugu Gabonetako kanta bigarren kafean. Grinch amarra bada ere. Bai, pixkat. Mila esker. Gabonak nire modura ospatuko ditut. Jana ez da faltako ez tardu ere. Hori ziur. Hori uste dut. Hori ez da bakarrik Gabonetako kontua, Ez. Ez da behar aitzakirik ondo jateko eta ondo erateko. Eta ospatzeko. Uste dut hori bazegoela euskal gizarte kristau hartan, kristau horreko hartan, eta guan ere, baina Juan Dortxe jarri batean, dator astean. Aizu, Juan Ignacio, hemen, Hau, atzokoa. Hola, hemen atzokoa eran egungo, hemen Eskerrik asko hor uinen bestaldean izan zareten guztioi, streamingaren bestaldean izan zareten hoi, errusiarrak garen galdetu duzuen hoi, errusiarrak ez garela eta euskaldunak garela ziurtatu duzuen hoi, eta... Eta zuri, Inigo Asensio, eskerrik asko etortzeagatik. Ez da ezer, beste baterako nahi balima duzue deitu eta ni gustura, Ez pasiba. Az pasiba. Deituko zaitugu. Da. You can lay your lights on me. Keep calm and bigarren kafea.